Eliza guztia atietaraino beteta gero, udaletxeko agintariak euren betiko aulki luzean jarri zirenean, Eliza gizonak bigun, ilun, astiro eta samur, regem qui omnia binut errestu deben, regem qui omnia bibut, benit adoremus. Da arranondotar guztiak Elizmai aurrean belaunikoturik hotzan apaldamakur zigorkada mingarria hartu egon arren. Jaungoikoaren neurrigabeko aditasun gauza guztien gaineko eskubidea, itsasoetako agintaritza eta etorkirik onerako jaubetasun autoratzu euen. Abadien esana osoro ulertu ezarren, danak egozan arimatik. Haren esanagaz batean, danak gurari eta eskari bardinekoak danak zirautzien bihotz barruan jaungoikoari. Errukitu zaite, jauna, gure gaizotasunagaz. Sendatu gaizu, bada azurretaraino gogorrikaraz. Rekiun ateram doen eistomin, et luz perpa luzeteiz, zinoen gerotzuago abadeak. Eta Elizbarruko guztiak zinoen bihotzean hori zebera. Bai, emoiezu jauna, ito diren guztiaiz betikoak neskerik eza atzedena atsegina zure argia eta arpegi ederra ikustea. Honetan egoan gure maina zitzu, ausperaz bera, arminez gaizoa, larritasunik baltzenagaz urtu barrenean arako batean. Aurrez aurre herri arintagitza ondoko aulkian gizon bakarra. Bada beretzat ezegoen beste gizon inor. Angel, Jesus maitea, Jesus ona, esan eban berango, begiak igortziaz. Zeruko agermena da, irudimen hutsa, amets barria, gendurik eta daukadaz begiak, lausoturik etenago,